Kaixo! Bideo honetan azalduko dizuet nola egin txontxongiloak. Nik hauze aukeratu dut tigrearena, baina egiteko modua ia guztietan oso antzekoa da, bai? Lehenik eta behin egingo duguna, izango da pieza guztiak boltsatik atara, jostorratza hartu, artile zatitzua, eta artilea jostorratzaren zulotzotik sartu. Behin aria sartuta dugunean, korapilo bat emongo diogu ariari puntan. Pieza biak berdinak dira, jarri beharko duzu bata bestearen gainean. Sartuko dugu jostorratza barrutik, zulotzotik. Gure korapiloa hor gelditu behar da. Orain, josten hasiko gara. Ikusten duzunez, oso erreza da. Azpitik gora pasatu behar duzu zure jostorratza. Eta aritik tiratu, berriz ere azpitik gora. Eta aritik tiratu. Azkenengo puntuan korapilotxo bat egin behar duzu, horrela ez zaizu askatuko. Nik egingo ditut 2 edo 3, horrela, ez da apurtuko, bai? Azkenengo puntada, listo. 3 korapilo egin eta gero, moztu aria hartaziekin. Eta badaukagu gure txontxongiloa, bai? Orain apaindu behar dugu gometza guztiekin. Gogoratu, lehenengo josi behar dugu inguru guztia eta gero pegatu behar ditugu gometzak. Alrebez egiten baldin baduzu, ezin izango duzu ondo josi.
Hurrengora arte!